Ukrainiako gerraren inguruko informazio lazgarriaz minutuz minutu bombardatzen gaituzten honetan, ezinbestekoa den elkarrizketa bat izango dugu gaurko programan NATOren ibilbideak, bereziki ekialdeko Europan, egoera hontaraino nola ekarri gaituen aztertzeko. Horren ondoren, horretaz gain, gerrak etxean bertan induen ondorioez ere hitz egingo dugu. Inolako aurrekari gabeko zentsura eta askatasunen murrizketa kasuen aurrean bagikaude gerra honen izenean. Honetarako eta askoz gehiago, ongi etorri gaurkoan, Burdin hasiera. Europa está en guerra. Europa está en guerra. Estamos en guerra. Quien quiera paz, se prepare para la guerra. We must act like any wartime. Nous sommes en guerre. Ongi etorriak beste behin ere Burdin hasiera, gaurkoan ireki ditut mailan, eskubitik hasita, Maisa Asua, mitorri. Eskerrik Manez Gurtxaga. Eta hemen ezkerrean, sektore bizkaitarra, Garazi Navarro. Gabon. Eta Etxeber Altua. Gabon. Ongi etorri denei. Programa guztietan bezala, hasi baino lehen, azken astetako aktualitatea errepasatuko dugu. Beraz, horrekin hasiko gara. Ezbairik gabe, azken egunetan, Ukrainako gerrak eragin omen dituen prezio igoerek sortu dute larritasuna. Inflazioa ordea, azken asteetan gordindu den fenomenoa baino ez da, eta datuek erakusten dute hori. Azken urtean nabarmen egin dute gora erregaien, gazaren, argindarraren naiz oinarrizko elikagaien prezioek. Marka historiko oro hautsi dute duela urtebete baino 29,9 eta 29,4 garestiagoak dira gasolina eta diesela. Gazaren prezioa 568,8 igo da eta argindarraren aldiz 588,18. Oinarrizko elikagaien saskia 28 garestitu zen 2021 batean. Gauzak horrela, bizitzaren garestitzearen aurka mobilizatzera deitu dute Bilboko, Donostiako, Gasteizko eta Iruñeko kontseilu sozialistek. Martxoaren 19an manifestazioak egingo dituzte Arabako, Bizkaiko, Gipuzkoako eta Nafarroako hiriburuetan. Bizitzaren garestitzea gelditu aldarripean. Mobilizazioekin jarraituta, emakume langilaren nazioarteko eguna dela eta Itaiak milaka pertsona atera ditu kalera, hainbat herritan antolatutako 32 mobilizazioetan. Emakume langileok askatzeko sozialismoa eraiki lelopean egin zituen mobilizazioak Itaiak. Testuinguru ekonomiko, sozial eta kulturalaren gainbehera salatu zuten prezioaren igoera medio larritu diren lan baldintzekin batera. Mobilizazio horiek jo puntuan izan dituzte emakumeen aurkako eraso matxistak ere. Eta ez da gutxiagorako, izan ere bi emakume taldean bortxatu dituzte azken egunetan, Barakaldon eta Tolosan. Hilaren 15ean epaituko dituzte Errotxapeako gaztetxearen desalojoaren harira atxirotutako 6 laguna. 3 urte eta 9 hilabeteko kartzela zigor eskaera egin dute auzipetutako 5 kideentzat eta 2 urtekoa 6. Epaiketa izango den egunean Iruñeko epaitegien aurrean elkarretaratzera deitu dute Errotxapeako gaztetxeak eta Errakik. Gerrak sortu dituen errefuxatuak ahoz-aho dabiltzan honetan, migratzaileen auzia berriz albiste dugu izan ere martxoaren 2an, 3an eta 4an 4.000 migratzailetik gora ahalegindu zen Melillako hesia gurutzatzen. Horietatik, 1.000 baino gutxiagok lortu zuten helburua. Astebete geroago martxoaren 8an beste 1.000 izan dira saiakera egin dutena. Nazioartera begira, Ukrainako gerrari lotuta hainbat berri bitxi ditugu aipatzeko. Batetik, Facebook eta Instagramek Errusiaren aurkako biolentzia mezuak onartu dituzte behin-behinean. Era berean, Facebooken jabe den Meta enpresak Putinen heriotza eskatzen duten mezuak onartuko ditu. Areta gehiago, The Intercept aldizkari elektronikoak jakinarazi duenez, Meta enpresak Azov bataioi nazia indartzeko mezuak onartu ditu.
Ukrainako auziarekin lotutako salbuespena dela argudiatu du horretarako Facebooken sortzaileak. Hauek izanik berri nagusiak, nahi duzunak komentatu ditzakezue pixka bat gainetik, informazioa gehitu, komentarioen batekin, nahi duzuen ordenean. Bai, nik pixka bat Tolosako eta Barakaldoko talde bortxaketen kontuari heldu nahi nioke, gainera asteburu berean izan ziren biak okerrez banabil. Ez dakit zemagarren programa den, baina programatik programara berrien artean beti daude, edo ia beti egoten dira indarkeria matxistaren kasuak, eta pixkat azpimarratzea indarkeria matxistaren larritasuna eta hartzen ari den forma edo modalitate berriak horrelakoak, talde bortxaketak adibidez gero eta gehiago ari gara ikusten, eta zentzu horretan aipagarria da eta txalogarria baita ere joan den asteartean martxoaren 8an Itaiak plazaratu duen mezua. Zapalkuntza hau betikotzen duen osotasun kapitalista gainditzeko beharra mahai gaineratzen duelako eta bide horretan sozialismoa eraiki beharra, ez? Eta, pixka bat feminismoa ikusten da nola ezkerreko alderdi instituzional guztien hanka garrantzitsuenetako bat bilakatu den, baina bitartean errealitatean egoera ez da aldatzen. Eta, pixka bat hegemonia hori disputatzeko borondatea duen mugimendu bat eta mezu bat egotea aipatzekoa da, naiz eta oraindik disputa egoera batean oraindik ez gauden, ez? Ez erraitzeko edo beste berriren bat? Melillako gertakari lazgarrekin lotuta baita ere kapitalismoan beste tragedia handi bat ez da. Ikusten nahi gana azken egunetan nola hainbat milaka pertsona idian Espainiako lurraldea sartu nahien, Melillako baia hortatik salto egin da. Pixkat gertakari baino gehiago horrek mahai gaineratu moral hipokrita eta nazkagarri hau estatu desberdinena nola errefuxiatun artean bai gai dian maila ezberdinetako errefuxiatuk sortzeko, ez? Alde batetik Ukrainiakok hainbat kazetariatea ean betzela esateko jende zibilizatua eta europarrak dira eta gure ongi etorria merezue, rubiok dialako, begi urdina euskatelako eta gero aldiz afrikarrak ero potentzialki delinkuente dian jendea eta ez pixkat moral hipokrita hori seinalatzea. Eta baita ere, nola erabiltzeituen errefuxiatuk eta jende hau merkantzia bezala eta geopolitikan presio mekanismo bezala. Hau da, Marokok nahi dunen Espainia pixkat negoziatzera bultzatu edo presio batin bere bitartez, irikitzen dituen jendea bultzatzen duen muga jutea eta pixka presionatzeko. Ikusi genuen baita ere bere garaien Siriako errefuxiatukin Turkiako lako zerbait ditezula Grezian eta pixka logika hori ez, nola ez daukaten inolako humanitateik eta guain saltze bali maigute ere errefuxiatu ongi etorrik dira Ukrainiakok eta pixka moral hipokrita hori mai gaineratzeagatik. Horrekin lotuta, esango nuke, azkena esan duzun horrekin nolabait gaur egun aktualitatean egunero bombardeatzen gaituzte Ukrainiako errefuxiatuen irudiekin, Ukrainiako errefuxiatuak hartzeko dugun beharrarekin eta Melillako kasuan ikusi da nola irudi benetan basatiak utzi dituen poliziaren eta bestaldera pasatzen saiatzen ari ziren migranteen arteko liskarretan, adibidez, Espainiako gobernutik Marlaskak egin duen deklarazio bakarra den, elkartasuna adierazten diela bertan zaurituta atera diren guardia zibilei, ez? Ikusten dugu nolabait, eskerra babesten da gobernura heldadin eskuina ez delako, eta gobernura heltzen denean, bai eskerrak bai eskuinak egiten duena da, indar berdinen gestio berbera, eta gainera diskurtsoa bera ere berbera erabiltzen dute. Bai, eta hor arazo larri bauka eskerrak beak nire ustez baita ere. Nola ez gai diskurso eta proiektu propio bat garatzeko krisi horrekin, eta behin da berez ikustean eskubia imarko erosteio, eta hola bakarrikan lortzeuna da, nola baitere bere impotentzian bitartez, Vox edo beste zenbait ultraeskuindarrek bere indarrak areagotzea fenomeno horren aurrean, ez dauka ez diskurso eta ez proiektu krisi horri aurreiteko. Ni bukatzeko errotxapeakoa igual aipatuko nuke, hori ikusten dugu ez, okupatzea gero eta zailago da, desalojoak ematen dira eta gainera errepresioa, eta horren aurrean benetan beharrezkoa dugula
antolakuntza bat gai izango dena errepresio horri aurre egiteko, eta baita ere ematen diren neurri errepresiboak blokeatzeko edo espazioak okupatzeko gaitasun gero eta gehiago, eta gure jendea defendatzeko gaitasun gero eta gehiago, eta hori elkartasun antolatu batetik etorriko dela. Ez badago besterik gehitzeko, zuzenean sartuko gara gaurko elkarrizketara, eta ondoren hemen egongo gara bueltan, beste gai batzuk tratatzeko. Gaurkoan gurekin zaitugu Jon Kortazar, ongi etorri eta eskerrik asko etortzegatik. Zuei eskerrik asko. Tira, historia garaikidean doktorea, magisteritzako irakaslea Euskal Herriko Unibertsitatean. Horretaz gain Euskal Herria Donbas komiteko kidea ere bazara, eta baita geopolitikaz ikerketa taldeko kidea ere. Halaxe da. Gaurkoan zurekin NATOren inguruan hitz egin nahiko genuke bereziki eta Europaren inguruan ere bai, baina hori baino lehen NATOren inguruko historiaz hausnartzeko eta bere sorreraren inguruan hitz egiteko bideo labur bat ikusiko dugu. 1949an sortu zuten NATO. Bigarren Mundu Gerrak utzitako panorama geopolitikoan estatu batuen eta potentzia okzidentalen interesak defendatzeko gobernuen arteko akordio militarra da. Hots, Sobietar Batasunaren eta zenbait demokrazia liberalen artean sortutako aliantza internazional antifaxistaren aurrean, mendebaldeko hegemonia kapitalista bermatzeko tresna militarra da NATO. Itun hori akordioaren parte diren herrialdeen arteko defentsa kolektiboa hitzartzeko da. Hau da, kide direnen arteko bake akordio bat izateaz gainera, beste potentzia batek herrialdekide bat erasotuko balu defendatzeko konpromisoan daude. Halaxe xedatzen baitu itun horren postgarren artikulu garrantzitsuak. 12 herrialde izan ziren itun horren lehen sinatzaileak. Gerora, 73 urteko historian, hainbat herrialde batu dira. Gaur egun, 30 herrialdek osatzen dute. Historia horretan, gerrarako aliantza honek maniobra defentsibo eta humanitarioak egitetik urrun odolez estalitako parajeak utzi ditu munduko 11 txokotan. Sobietar Batasuna erori zenetik, lehenetariko interbentzio militar zuzena Jugoslaviako gerran egin zuen NATOk, 1989an Balkanetako gerra deiturikoan. NATOk gerra deklaratu gabe Jugoslaviako Errepublika Federala erasotzea erabaki zuen, 5.500 zibil inguru hil eta 10.000 zauritu baino gehiago utziz. 2001ko irailaren 11ko atentatuen ostean Amerikako Estatu Batuek itun horren 5. artikulua bete zedin eskatu zuten. NATOren historian lehen aldiz. Afganistani gerra deklaratu zion. Horrela, Estatu Batuak NATOren babesarekin gerran sartu zen. 10 urte luzez jarraitu zuen NATOk gerra horretan zuzenean parte hartzen. 2011ko martxoaren 19an NATOk gidatutako eta estatu desberdinek osatutako koalizio batek esku hartu zuen Libiako gerra zibilean. National Oil Corporations eta Libiako Banku Zentralaren aktiboak izoztu zituzten eta Libiaren erreserbak mendebaldearen eskuetan gelditu ziren. Alor militarrari dagokionean, 10.000 eraso egin zituzten 7 hilabetetan, gutxienez 120.000 libiar hil zituzten. Horiez gain, ez dira gutxi zeharka parte hartu duen gerrak. Horien artean lehen lerroan dugu orain Ukrainako gerra. Hain zuzen, eta besteak beste, Ukrainaren defentsari, zuzenean armak bidali dizkio NATOk. Sobietar Batasunaren erorketan NATO ekialderantza hedatuko etzela adostu zuten arren, azken hamarkadetan NATO Errusiaren mugetaraino heldu da. Beste potentzia honekin tentsio ugari handituz eta horrela gerrei bide emanez. Honen adibidea argia dugu Ukrainia, herrialde hau OTANen ez sartzeko Errusiak inbaditu egin baitu. Zinismo eta hipokresiaz hitz egiten digute gerraz. Interesatzen zaizkienak kriminalizatu eta kondenatuz edota beste batzuen gorazarrea eginez, justifikatuz zein ikusezin bihurtuz. Azken horien adibide da, egun dagoen sarraski humanitario handiena, 2014 geroztik Yemenen bizi duten guda. Nazio Batuen erakundearen arabera, gutxienez, 337.000 hildako utzi ditu gerrak dagoeneko. Bada, NATO osatzen duten zenbait herrialdek gatazkan parte hartzeaz gainera, besteak beste, sarraskiaren protagonista den Arabia Saudi armaz hornitu dute. Bueno, eta orain bai, lehenengo galderarekin sartuko gara. Tira, zer nahi du NATOk Ukrainiako gerra honekin? Bueno, nik uste dut NATOren helburu ez hitzeiteakoan, helburuak bi multzotan bereizi behar ditugula. Bien artean badaude antzekotasunak, beste batzuk ezain beste bata, gerrarako bide hontan NATOk izan dituen helburuak, eta bigarrena
behin gerra hasita NATOk dituen helburutan. Gerrarako bidean dituen helburutan, hau gutxi gora bera NATOren hasierako helburuekin lotzen den helburu nagusi bat ikusten dugu, da Errusia isolatzea. NATOren lehenengo idazkari nagusiak, Lord Ismay Britaniarrak, esan zuen NATOren helburu nagusia zela Yankiak, Estatu Batuarrak barruan izatea, Sovietarrak, Errusiarrak kanpoan izatea, eta Alemaniarrak azpian izatea. Hau da, nolabait integratzea Europa edo Europa mendebaldea Atlantikoaz bestaldearekin eta mundu anglosferarekin, mundu anglofonoarekin, baina beti ere mundu anglofonoaren nagusitzapean. Kontutan izan behar da, jende gutxik igual jakingo du, baina Sobietar Batasunak eskaera ofiziala egin zuen NATOn sartzeko 1954ean, eta noski ezezkoa eman zitzen, Errusiarrek kanpoan mantendu behar dira, eta hau ere gertatu izan da 1980 artean gertatu den sozialismoa erortzeko prozesu horretan ere bai. Nolabait, Sobietar Batasunak nahi izan badu Europarekiko, Errusiak Federazioa nahi izan badu Europarekiko edo Europar integrazio bat bilatzea, gutxi gora bera NATOk balio izan du integrazio hori balastatzeko edo topatzeko. Eta beraz, honen bitartez, bilatzen dena da alde batetik Errusia isolatzea bere inguruko estatuekiko, Ukrainiakiko, Georgiakiko, Bielorrusiakiko, Bielorrusia beste kasu berezi bat da, baina, uste dugu ere Bielorrusian alko balute ere antzeko gauzat lortuko luketela, eta gero beste alde batetik Europa mendebaldea eta Europa oroar eta Errusia isolatzea ere helburu du. Ukraina eta Errusiaren arteko muga ikusten badugu, oso muga handia da, eta gainera Errusiako hiri nagusiak Ukrainatik nahiko gertu daude misilez joal izateko. Eta beraz, kasu hortan bilatzen dena da Errusia alde batetik izutu eta isolatzea aldi berean. Modu hortan, kontuan izanik, Europar Batasunareko integrazioa eta NATOen integrazioa gauza berdina ez dela, baina askotan elkarrekin etortzen diela, oso estatu gutxi dira Europar Batasunan daudenak, NATOen ez daudenak, badaude batzu, baina oso gutxi dira. Kasu hortan, gainera Europar Batasuneko estatu gehienak kide diren erakunde militar hau, Errusiak mehatxu bezala hartzen badu, orduan Errusiari geroz eta gogo gutxiago piztuko zaizkio Europarekin integrazioa topatzeko. Hau izan da, lehenbizi Sobietar Batasunaren azkenengo urtetan jarraitu izan duen politika, hor Gorbatxofek izan zuen bilatzen dugula etxe amankomun Europar bat, 1980 ustut izan zula, eta gero ere izan da Errusiaren politika, baita ere Putinekin. Putinekin batera, Errusia 2004ean sartu zen Europako giza eskubideen elkartean eta horra auzitegian eta bar, eta 2007an sartu zen Europako Kontseiluan. Errusiak bilatu izan duena da espazio europear oso bat lortzea edo egikaritzea. Hemen badago politologo eta historiagile Britaniar bat, Polonia jatorrikoa Richard Sackville izenekoa, eta Sackvilleren arabera bi kontzeptuk funtzionatu izan dute. Bata da Europa edatua, esan dezakeguna, hau da, Brusela zentro duen, Europa mendebaldea zentro duen Europa bat, baina arteko Europar batasunaren edapen hutsez, mendebaldearen edapen hutsez sortzen da, eta bigarren izango zateken Europa osoa edo pan-Europa. Hau da, Europa multipolar bat, nolabait ardatz bi edo gehiago izango zituena, Errusiak bilatzen duena. NATOren agenda gutxi gora bere izan da pan-Europa edo Europa osoaren kontura, Europa edatuaren agenda bultzatzea eta horrela nolabait Errusia isolatzea edo Errusiak batez ere Europa kontinenteko zerekin nolabait aktorekin, Frantziakin, Alemaniakin, politika ekonomikoa egin ez dezan. Gainera horrekin bigarren helburu bat bilatzen da baita ere, eta da mendebaldea mundu anglosferiko horren geratzea. Adibidez, Lord Ismay, lehenengo NATOren
NATOen lehenengo idazkain nagusiak esan zuen NATOen helburua esaldi batetan laburtu alzala, hau da, jankiek barruan izatea, Sovietarrek Errusiarrek kanpoan izatea eta Alemaniarrek azpian izatea, hau da. Ez daitela politika autonomo bat sortu Europa kontinentan. Alemania esaten duen, kasu honetan Frantzia ere esan dezake de Gaulle oso autonomoa zen baitzen NATOrekiko eta horrek Errusiarekin integratzea oztopatzen duela. Horrela bilatzen da Europar Batasuneko kide diren estatu ezberdinak NATOren politika orokor honekin bat egiterakoan Errusiaren inguruan mesfidantzak sortu izana. Gaina beste gauzat kontutan hartu behar da. Errusian Putinen politika hasirakoa etzan mendebaldearekiko lehian sortzea zen, bera ere mendebaldeak onartzea, mendebaldeak bera onartu zezan. Hau ez da bakarrik Putinen asmaken bat. 1945 Bigarren Mundu Gerran ostean, gogatu dezagun, Stalinek bilatzen zula Europan Fronte Popularreko gobernuak osatzea. Fronte Popularreko gobernuak osatzea eta ez gobernu erabat sozialistak. Hau da, Europa berria, baketsua, nolabait denok bizi izango garena, eta mendebaldetik hasi zian nolabait hitz egiten errezelan beste aldeaz, eta fijatzen bagara, Europako ekialdeko gobernuetan, pasatzen gara gobernu alderdi anizkoitzetatik, gobernu alderdi bakarrekotara, alderdi komunistaren gobernuetara, 1948-1949an, ez 45 edo 46an. Hau da, Sovietarrak ebai kanpoan, Alemaniarrak azpian eta Frantziarrak azpian, eta Sovietarrak Errusiarrak kanpoan. Politika honekin ikusten dugu jarraitu izan dutela, 2000 urtetik ona. Adibidez, lehen komentatu dugu nola bait saiatu zala Errusia erakunde pan-europeoetan sartzen, baina NATOk aldi berean, beste alde batetik jarraitu izan dula ekialderako espantzio hori. Eta jarraitu izan du, lehenbizi sartu zian Polonia, Hungaria eta Txekian, 1989an, gero beste espantzio bat intzun Baltikora, gero beste espantzio bat intzun hegoaldea, sartu zen Eslovenia, Kroazia, Albania, eta bar, eta gainea, orain 2008tik aurrera, saiatu izan da, Ukraina, orduan Ukrainen gobernu mendebaldarzale bat zegoen, eta Georgia barruan sartzen. Eta Georgia sartzeekin batera, Georgian ignitatu zen gerra bat, Osetia eta Abjazian kontra, orduan Georgiaren zeuden eskualde autonomo batzun kontra, Errusiar tropak hor zeuden bakegile bezala, eta alde horretatik provokatu zuen Errusiaren erantzuna. Modu honetan, justo 2007-2008 urte horiek ulergien ezake Putinen politika aldaketaren urtea bezala. Momentu hortan Errusia konturatzen da, eurak ez diala bazkide mendebaldeantzat, beti baldintzak jartzen dizkiotela. Adibidez, 2006an edo, uste dut, buruz ari naiz, proiektu bat hasi zuen Europar Batasunak deitutakoa Eastern Partnership, hau da, ekialdeko asoziazioa. Poloniar proiektu bat zen oro harta, sartzen zen Baltikoko herrialdeak, Polonia, Ukraina, Moldova, eta hau da, Poloniar geopolitika tradizionalarekin bat egiten zuen, itsasotik, Baltikotik itsasora, itsaso beltzera, eta aldi berean, Errusia nolabait isolatzen laguntzen zuen. Beste alde batetik, esla, ingelaz OSCE esango genukena, ahulduz, ahultzeko politika bat jarritu zuen mendebaldeak, hau da, beste erakunde pan-europeo bat ahuldu egin zuen, eta hirugarrenik koloretako iraultzen ugalketa ematen da bai Errusiarekin lagun ziren herrialdetan eta hori nolabait mehatxu bezala ikusi izan du Errusiak. Beraz, Errusiaren nolabait aldaketa nazioarteko politikan eta hau da mendebalde izan nahi horretatik politika asertiboago bat eramatera ikus dezakegu 2007an Putinek Munitzen eman zuen hitzaldi horretan esanez bai, eske mendebaldeak nahi du arauak mundu guztia inposatu, edo 2008an Georgian kontrako guda hortan sartu zenean, eta baita ere Medvedev orduko lehen ministroak proposatu zuenean segurtasun pan-europear bat, estatu batuei irekia, baina lehenbizi gure mugetan. Hala ere, kontutan izan behar da, Errusiak
zubi horiek sekula zitula guztiz moztu. Esaten den, Eurasiar integrazioa eta Eurasiar ekonomi batasuna edo tratatu kolektiboko segurtasuna erakundea eta guzti hori, horiek Errusiak beti izan ditu Europa oso hori sakuak lehen aipatu dudanak, sakuak definitutako Europa osoa edo pan-Europan osagarri bezala. Beraz, NATOren agenda pixka bat konfrontatu izan da Errusiaren agenda horrekin. De hecho, NATOren belatzarrek, baita George Kennan, Sobietar Batasuneko kontentzio politika asmatu zuenak, edo Henry Kissingerrek beti izan dute, kontuz NATO ekialderuntz gehiago edatzen bada, arazoak izan ditzazkegu eta Errusiarekin. Hoi Bidenek ere esan zuen 87an, bera hondikan presidente etzenean. Beste alde batetik ere kontutan izan behar da, Errusian Putinen kanpo politikako ideologo denak, Sergei Karaganovek, Karaganov liberaloi bat da, oso mendebalzalea zen 80. hamarkadan, Karaganovek esan zuen, ez badigute usten euren bazkide izaten, eta NATO edatzen jarraitzen bada Ukrainara arte, momentu batetan gu da ongo da. Hori Karaganovek izan zuen liberal hori izan zenak. Errusian nik uste dut izan duela, bai, guk gu da hotza galdu genuen, baina gaina ez digute ez da ere pakea sinatzen utzi, ez digute ez da ere amore emate itun bat eskaini. Beraz, zer garagu, beti baldintza, etengabeko baldintza edo susmopean gauden estatu bat edo bazkide, erdi bazkide bezala tratatutako estatu bat gara. Hori guda hasi aurretik gutxi gora bera aipatu izan ditu NATO eta Errusiaren arteko geopolitika ezberdinak. Behin guda hasita. Guda hasita nik uste dut, Bidenek esan zuen ez zula Ukraina lagunduko militarki, NATOren tropak ez zela bertan egongo, baina bai laguntzen du materiala bidaliz eta batez ere inteligentzia bidaliz. Ukrainako armada 8 urte daramatza Donbassen gerra zibila borrokatzen. Ez da 2014ko armada, gerrillari batzun kontra galtzen zuen armada hori, asko modernizatu da, posizioak oso fortifikatuta ditu, eta gainera guda honetan jasotzen ari da inteligentzia, informazio oso handia mendebaldearen aldetik. Ukrainiar armada gaur egun ez da armada ezgai bat, edo armada ahul bat. Beste guztat da, gerra irabazteko gai ote den, hori ja beste guztat da. Baina ez da armada kalitate eskaseko bat, edo armada zaharkitu bat. Oso modernizatutako armada bat da. Beraz, nik uste dut mendebaldeak Ukrainari lagunduz, nik uste dut gerra irabazteko aukerarik ez duen herrialde bati lagunduz, bilatzen ari dena da gerra luzatzea, eta nolabait Errusia gerra hortan hor katramilatzea. Zer lortzen du katramilatzeekin? Alde batetik, baja militar handiak Errusiaren partetik. Hori Errusiaren gizarteak ez dakit noiz artea aguantatuko duen. Baja militar handiak badira, gizartean haserrea pizten da. Bigarrenik, zigorren handitzea. Eta zigorrek are gehiago irautea. Nord Stream, Errusia eta Alemaniaren arteko proiektua, hau da beste proiektu oso Errusiar eta aldi berean oso eurasiar, baina baita ere oso pan-europarra dena, ja kantzelatuta geratu da. Europar Batasunaren eta Errusiaren arteko salerosketa kantzelatuta geratu da. Gerrak zenbat eta gehiago iraun, egoera hauek gehiago iraungo dute. Eta hirugarrenik eta hau garrantzitsuena da, kontutan izan behar da gerra batetan hauek kontutan hartu behar ditugula, gerrak zenbat eta gehiago iraun, Ukrainar baja zibil geroz eta gehiago egongo dira. Honek Errusiar prestigioari kalte egingo dio. Errusia izan bada baina arte, saiatu izan bada bere burua aurkezten, herrialde ez agresibo bezala, herrialde multipolar bezala, multipolarismoan aldeko herrialde bezala, kasu honetan Ukrainian unilateralki Ukraina inbadituz, bere prestigioa kaltetuta geratu daiteke. Momentuz ez dut, baina baja zibilak ez ditugu turmilka eragin.
eta egia da. 1989ko, bueno, egiaren parte handi bat daka, baja zibilak badaude, baina 1989ko NATOren Serbiaren kontrako bombaketarekin konparatzen badugu, ordukoa izan zen, bueno, izugarria honekin konparatuta. Baina gerrak zenbat eta gehiago irauten badu, baja zibil horiek geroz eta gehiago izango dira, eta Errusian prestigioa are eta kaltetuago gertatuko da. Ukrainian lehenbizi, ikusi beharko da populazio errusiarzalea, Ukrainako errusiarzaleak, orain arte asko zirenak errusiarzale izaten jarrituko badute, eta inguruko estatuek edo Errusiaren aliatu tradizionalek edo nolabait Errusiarekin integrazioa bilatzea dauden estatu horiek, edo bilatzeko joera duten estatu horiek, Errusiaz fidatzen jarrituko badute. Eta Europaren kasuan, zein dira Europak izan ditzaken interesak, edo eta Europan bertan zein dira aurkitu ditzakegun posizio ezberdinak? Bueno, posizio ezberdinak Frantzia eta Alemania ditugu alde batetik. Frantziak eta Alemaniak posizio autonomoago bat izan dute. Bueno, Alemaniak Nord Stream hori kantzelatu du, baina SWIFT bankuen arteko interkomunikazio sistematik Rusiar bankuak botatzen kontrarretu dira, noski eurek volumen oso handia izan dute, salesko eta volumen oso handia dakate Rusiarekiko. Frantziar Macron agertu da pixkat autonomago, Frantziar tradizioan dagoena, de Gaullen tradizioan dagoena, baina gero beste alde batetik ere topatzen ditugu beste estatu batzuk, nolabait epelago jokatu izan dutenak, adibidez, Hungariak, edo adibidez Kroaziak. Hori pixkatarra izan ditek, beti Errusiarrak hartu izan dira Serbiarren oso lagun bezala, baina Kroaziako presidenteak, Zoran Milanovicek, esan du, gerra hau zenbat eta lehenago bukatu, ez da jun Errusiarekiko, edo Errusiaren gaineko garaipenean erratolikakin. Beste herrialde batzuk oso agresiboak izan dira, batez tradizio anti-Errusiarra duten estatuek edo, horiek izan dira gogorrenak, bai nazioarteko zigorrak eskatzeakoan, eta baita ere barneko oposizioaren, kasu honetan Errusiarzale bezala hartu daiteken oposizioaren kontrako neurriak aplikatuz. Herrialde Baltikoak, Polonia, Txekia. Hor pixkat kontutan izan behar duguna da Europako kanpo arduradun, arduradun ditzute Josep Borrellen posizioa oso gogorra izan dena Errusiarekiko. Kontutan izan behar da baita Espainia izan dela lehenengo estatuetatuko bat ingurura tropa bialtzen, fragata bat bializun itxaso beltzea eta hegazkin batzuk bializituen Bulgariara. Nagusiki bi posizio ezberdin topatzen ditugu eta nik uste dut honek erlazio edo korrelazio handia dakala Errusiarekiko interes komertzialekin. Alemaniak eta Frantzia baina oso interes handiak gate Hungariako egine bai, adibidez Hungariaren zentral energi politika, zentral termikoak eta zentral nuklearren batzuk egin duten, Errusiar inbertsioak egin dituzte. Zenbat eta tradizio politiko anti-Errusiar handiago izan edo Errusiarekiko zenbat eta hartu eman ekonomiko txikiagoak izan, posizioak erasokorragoak izan dira. Erasokorragoak edo asertiboagoak nahi goztu zen. Bueno, tamalez daukago denbora asko eta gaurko hemen utziko dugu. Eskerrik asko Jon gaurkon guren egoteagatik eta zure denboragatik eta beste bat arte. Bai, beste bat arte. Elkarrizketak klabe desente eman dizkigu gerraren testuingurua eta aurrekariak ulertzeko, baita NATOren ibilbidearen inguruan argipen batzuk izateko. Baina gerrak ez ditu ondorioak gerra zonaldean soilik. Gerra honen izenean, urruti jun gabe, hainbat neurri hartu dira beste testuinguru batean pentsa ezinak izango lirakena. Halako shock doktrina hau edo gertakari garrantzitsuetan oinarritzen diren ezoiko neurriak hartzea ez da ezer berria. Pandemia garaian edo terrorismoaren gaiarekin hainbatetan egin den maniobra bat da. Beraz, horrekin hortaz hitz egiten hasiko gera. Ze neurri hartu dira, zergatik, zenbateraino daukate harremana testuinguru berezi honekin, edo
zenbateraino lotuta gehiago ere hobeto esateko testimuru horrekin. Medioen itxiera eta lako neurriak zenbateraino daukate harreman zuzena horrekin, edo autoritarismo lehenagotik aipatzen den autoritarismo fase baten parte dira. Bai, nik pixka bat lehenengo orokorrean edo kokatzeagatik ikusten ari gara, orain Rusia eta Ukrainiaren arteko gatazka nola oligarkiaren fakzio desberdinen arteko gatazka bat da, ematen ari dena, eta hor jokoan dagoena zer da? Jokoan dagoena da aberastasunaren banaketa internazionala, pixka bat ziklo ekonomiko berrian zein izango den, eta tablero horretan posizioak irabazteko bitartekoa litzateke tentsio militarra, ez? Eta mendebaldeko herrialdeek argi ikusi da beren hegemonia bermatzeko egin duten apustua ere, aspektu militarrean, orain badirudi Errusia dela mengo gaizto bakarra, baina argi utzi dute mendebaldeko herrialdeetatik ere egin dituzten adierazpenetan, Europan bertan Josep Borrellek egin dituen hainbat adierazpen, Europa está en peligro bezalako adierazpenak, eta ez genuke fokua jarri behar bakarrik adierazpen horren edukian, baizik eta adierazpen hori egin izanean bertan. Zergatik egiten du adierazpen hori, zergatik mediatizatzen da adierazpen hori, eta barrez. Eta gero ere bai aipatzeko 2021 eta 2027 artean Europar Batasunaren finantza markoan lehen aldiz partida bat onartu da segurtasun eta defentsarako, eta pixka bat hori da egoera. Eta ezuk esan duzun moduan, nik uste du neurri totalitarioak hartzeko estenatoki apropos bat zabaltzen duela honek, ezoiko egoera honek, ez da ezer berria, esan duzun moduan COVID-arekin ikusi dugu errealitate hori. Baina orain uste dut eskala handiagoan eman daitekeela eskubide zibil eta politikoen ezabapen bat, adierazpenerako eskubidearen ezabapen bat, horra aipatzekoa da baita ere Espainia estatuan segurtasun nazionalerako legearen erreforma prestatzen ari direna, zeinak poblazioaren gainean estatuaren eskumenak handitzen ditu alako krisi egoeretan eta bar. Eta nik esango nuke burgesiaren fakzio desberdinen arteko gerra hauen eragina proletargoarentzat ez dela soilik mugatzen gerra hau ematen ari den herrialdean gertatzen den sarraskira, eta neurri totalitarioak hartzeko eszenatoki bat agertzen dela, eta ez direla soilik neurri batzuk erantzuten dienak gerrak sortutako koiuntura konkretu bati. Honen atzean dagoena benetan badela nolabait mendebaldeko herrialdeetan, datozen hamarkadetarako proletargoarengan eman behar den egokitzapen politiko eta kulturala. Bai, eta ez dakiguna ere baita, eta interesgarria nahi ikustea, gerra testuinguru honek zertan buka dezaken, ez da? Aigalako azkeneko urtetan bizitzen olako erabateko militarizazio bat, olako eskala beliko bat, oain Ukrainiako gerrakin eta interbentzio honekin aiga ikusten baita ere hasiera baten Alemania, gero Estatu Batuak, gero Txinak baita ere, anuntziatu bela olako gorakada bat bere gastu militarren eta olako armatze fase berri bat, ez da? Orduan, baita ere arriskutsua neurri autoritario hauekin batea datorren militarizazio prozesu hau denak ea kontraesan interimperialista horietan nun buka dezaken, ez? Pixkat guain hau dator, gero NATOk ea ze erantzun mota egiten duen, horren erantzuna zertan den, ez dakiz zer, pixkat eskala horrek nun bukatu dezaken, pixkat arriskutsua batez ere. Zango nuke gainera, eskalada beliko honekin eta orokorrean ari diren neurri autoritarioekin erkatu dezakegula nolabaiteko korrelato ekonomiko bat, izan ere, esango nuke orain gertatzen ari den shock doktrina konstante honek COVID-aren gaiarekin, krisi beliko Ukrainarrarekin, badaukala nolabaiteko aldagai berezi bat, eta da azkenengo urteetan nola gizartearen bizi baldintza ekonomikoak okertzen ari diren, esaterako orain petroleoak edo gasolinak bere marka guztiak birrindu ditu, argindarra sekula baino garestiago dago, eta
gertatzen ari da hau progresiboki. Eta nolabait justifikatzen digute sakrifizioaren ideologia batekin, ez da, hau da, gizartea salbatzeko beharra dago, ez dakit, garai batean COVID-aren aurrean zen, gero zabaldu zen horrelako ideologia bat ere krisi klimatikoaren aurrean sakrifizio individualerako beharra zegoela, eta gasolina gutxiago erabili beharko genuela, energia garestiago ordainduko genuela, orain Ukrainako krisi belikoa heltzen da, eta ondorioak berberak dira, hau da, populazioaren eta proletargoaren bizi baldintzen okertze konstante bat, eta nolabait koiunturarekin justifikatzen da bizi baldintzen okertze estruktural bat dena. Azpimarratu nahi nuen. Bai, hori da, beti ateratzen dela galtzen langile klasea. Bai, Ukrainan, argita garbi, gerra bat jasanez, Errusian ere orain inposatu dizkioten neurriengatik langileriak baldintza ekonomiko okerragoak jasan beharko dituelako, eta Europan ere, Ukrainako gerra horrek ekarriko dituen ondorio ekonomikoengatik, eta bar. Eta gero, esaten zenutena, egia da, gerra testuinguruak, COVID-aren testuinguruak bezala, elikatzen duela biztanleriaren gan, alako ez egonkortasun sentsazio bat, eta beldur bat, gerla, Europako ateetan, gainera nuklearraren mehatxua sortzen du, ja, ansiedade eta badauzkagu datu horiek, mentalki gaizki dagoen jendea, eta hola pandemia pasatu baita hortik ere, eta honek areagotuko duena, eta horrek ekartzen du, bai, segurtasun lege edo reforma horiek hartzea, jendeari asko interesatzen zaio gara hauetan seguruago sentituko litzaken edo zer, eta baita ere horrek esan duzuna lehen militar, bai, hori da, eta armadak hori da justifikatzen duela, eta gero nazionalismo bat elikatzen du baita ere, beldur eta interes herrialdearen interesak defendatu beharra kanpo etxai baten gandik edo. Hain zuzen ere, horrekin jarraitzen litzake interesgarria, testuinguru honek elikatu duena da halako nazionalismo batetik joan daiteke histeria kolektibo bateraino, non Errusia, esan den bezala, etxai berria da, gaizkiaren ordezkaria, eta histeria horrek justifikatu du edonolako neurriak hartzea. Batzuk aipatu dira, medioen itxierak edalakoak, baina baita ere orokorrean edozein neurri justifikatu ikusten dira Ukrainian ematen ari den gertaera lazgarrien izenean, beti ez dagoen arren konexio hori oso argi, baina gainera onarpen sozial oso handiarekin. Orduan, nolako lan propagandistikoa erako erabiltzen ari da gerra hau, horrela justifikatzen dira hartzen neurri izugarri guzti hauek, gehiago hortan sartzeko. Bai, tentsio momentu hauetan azpimarratuko nuke ze agerian geratzen denez, bestela ere ez da jakina den zerbait da, baina momentu hauetan ze agerian geratzen den burgesiak duen gaitasuna bere aparatu ideologiko guztia martxan jarri batez ere hedabideen bidez eta gure ulermen markoan eragiteko, koiuntura nola ulertzen dugun horretan, eragiteko oso denbora gutxian, gainera, egun gutxi batzuen buruan, bakoitzak gertatzen ari denaren errelato bat dauka, gutako bakoitzak, alde batetik gai bat, koiunturako gai konkretu bat hartu eta hori zentruan jartzeko, eta beste alde batetik gai horri dagokion diskurtso jakin bat zabaltzeko. Errusiako hedabideek gerra justifikatzeko beharra izango duten bezala, mendebaldean ikusi dezakegun nola ari den ona gaiztoa terminoan gainera, pixka bat Putin beraren demonizazio bat, zoratuta dago eta bera pertsonaren demonizazio bat, eta pixka bat Errusia gure segurtasunaren mehatxu bat denaren ideia nola ari den zabaltzen, eta honek bidea ematen du alde batetik legitimatzeko eta onartzeko hartu daitezkeen neurri guztiak, arma bidalketak, gobernu nazi baten defentsa ere bai, komunikabideak iztea, horra ipatzekoa Rusia Today eta Sputnikekin egin dutena, kazetari bat kartzelaratzea, eta beste alde batetik,
poblazioaren gaineko neurri autoritarioak hartzeko lehen esan dudan bezala, ez? Poblazioaren gaineko neurri autoritarioak hartzeko justifikazio bat egiten dela. Eta hau guztia egiteko aparatu ideologiko oso potente bat dago, munduko komunikabideen 70% 6 enpresaren artean kontrolatzen da, eta 6 enpresa horiek estatu batuetakoak dira. Nahiko, bera bakarrik ez du behar beste ezer esaterik, ez? Eta pixka bat ere bai, inposatu nahi den diskurtso hori zalantzan jartzen bada, nola aplikatzen den zentsura egun batetik bestera, eta inolako arazori gabe, ez? Bai, guain argi ikusten egana ze gaitasun daukaten kojuntura markatzeko zuk esatzen ez? Bapatean COVID problematikarik ez dago, COVID ez da existitzen, orain dena Errusia egiten nahi den gaitz guztia eta COVID-a ez dago, ez da? Eta esatezen unakin lotuta baita ere hemen Euskal Herrian ebai bizi izan degula olako egoera bat, medioen itxierakin eta terrorismoan, aterkipean edo zein gauza egin zezaketela eta hori ikusten nahi geha. Ez dala soilik Euskal Herrian egin dezaketen zerbait, Euskalduna gehalako egin ziguten zerbait, baizik eta badela burgesian arma bat edo zein testu ingurutan beharrezkoa izatekotan erabiliko duna. Ez, bizkat. Gainera esango nuke, nolabait kojuntura jartzen dela mai gainean eta aldi berean mai gainean jartzen dela posizionatzeko behar bat eta hor aukerak bi bakarrik dira, ez da? Hau da, diskurtso ofizialarekin bat egiten duten horiek edo diskurtso ofiziala erreproduzitzen duten horiek, baina egia esan horiekiko kritikoek hartu duten papera ere izan da gizartean orokorrean guztiz Errusiaren aldeko paper bat, ez dakit, Sobietar Batasuna izan zenaren nostalgian edo oinarritua eta nolabait ikusi antifasismoan oinarritua eta ikusi beharra dago bebai, ez dakit, bi bloke imperialistaren arteko talka bat dela, bi oligarkia desberdinen nola esan, errepresentazioa direnak eta ez dagoela errealki langileria iraultzailea posizionatu ahal izateko indar bat bataila honetan eta gure egin beharra dela, hain zuzen ere, gertatzen ari dena zuzen analizatzea, ez Errusiaren propaganda egitea edo NATOren propaganda egitea eta langileria iraultzailearen indar erreal hori sortzera bidean indarrak artikulatzea, ez da? Ez dakit. Eta bereziki esanguratsua da, bai Errusia eta bai Europako burgesia neurri berak hartzen ari dela edabideen itxiera, Errusiar gobernuko edabideen itxiera hemen, baina Errusian ematen ari da alderantziz, edabide batzuen itxiera, BBC, Radio Free Europa, eta hainbat. Eta baita ere Errusian, sare sozialak Facebook, Twitter eta kendu dituztela, beste bertso bat ezin irakurri ahal izateko hango biztanleriak, eta baita ere prentsa independenteak gero eta neurri gogorragoak dauzkala, eta asko berdin, zentsuratuak, blokeatuak, eta jarduna etetera behartuak izan direla, eta hori, 15 urteko kartzela zigorraren mehatxua dago armadari buruzko informazio faltsuak emango dituzkenari, hori sekulako mehatxua da, Errusian, adibidez edabideen zentsura bi aldeetan dago, eta bakoitzak bere relatoa. Eta ikusi beharkoa baita ere, guain itxuraz bintzat oso indartuta eta oso potentea geridian blokeoiek ze puntuko arte izan daitezkeen egia edo ilusio faltsu bat, ez da, esan nahi dut. Orain arte nola Europar Batasuna oso fragmentatuta zegoen da bere barnean ere kontraesan ez beteta zegoen, eta bain badirudi nola Errusiaren interbentzio, inbasio militar honen bitartez filak izteko gaitasuna izan duen, eta badirudi bloke amankomun bat eta oso indartsua dela, baina ikusiko dugu honen ondorioekin errefuxiatuen gorakada batekin, prezioen gorakada batekin, ea zen puntuko arte sostenitu daiteken batasun hori. Aurre ikusgarria delako, hainbat indar nazionalistek, ultraeskuinak indarra hartzea eta pixkat kontraesan horiek areagotzea Europar Batasunaren baitan ere. Eta ikusiko dugu nola garatzen den. Honekin amaiera emango dio gaurko programari. Argi geratu da sortzen den testuingurua izan gerrarekin, baina lehenago ikusi dugun bezala terrorismoarekin, COVID-arekin edo beste gai askorekin. Azken finean justifikazio testuinguru bat bihurtzen dela, halako neurri autoritarioak hartzeko, horregatik ziurrenik posizio komunistak zer esan handia izango du autoritarismo horren salaketan datozen urteetan. Mila esker horregotegatik eta hurrengo programa arte.